Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, berriz ere hemen gaude, gaurko egunerako bi gonbidatu dauzkagu gurekin, alde batetik Txuri Oio daukagu gurekin, Palestinako zinema zikloari buruz hitz egitera dator, eta bestalde Mikel Antza idazlea dator bere azken liburuaren itzulpenaren inguruan hitz egitera. Baina gu beti bezala gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Goazen orain, gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Gaurko egunean, irailaren 11an, 1987 urtean, William Wallacen agindupean eskoziarrek ingelesak garaitu zituzten Stirling zubiko guduan. Eta mende batzuk geroago, 1991an, Moskun, Errusian, Nikita Khrushchev, Sobietar estatu politikaria eta Sobietar batasunaren agintaria izan zena, hil egin zen 77 urterekin. Aste honetako programazioa aztertuko dugu eta horretarako agenda errepasatuko dugu. Gaur eguerdian hasi dira Zizur Nagusiko jaiak, Zizur Nagusiko udaletxetik jaurtitako txupinazoarekin. Biharko egunerako Gaztelu plazan dantzak txistu eta gaitekin dantzaldia egonen da atxaldeko 7:00 gaueko 9:00 arte eta sarrera libre izango da. Biharko egunerako ere Antxengo jaiaren hasiera emango da udaletxe plazatik jaurtiko den txupinazoarekin. Atxaldeko 6:00 izango da eta sarrera librea da. Eta biharko egunerako ere, Zaldi Zuriaren mesoian Joan Swiss Knifeen kontzertua izanen da atxaldeko 8:00 eta sarrera libre izango da. Gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertuko ditugu oraingo honetan. Diario de Navarrako azala aztertuko dugu lehenik eta behin, Europar Batasunak Nafarroan IRPH indize duten 4.000 hipoteka baliogabetu lituzkela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Goiko partean berriz Osasuna Magna taldearen aurkezpen irudia ageri da. Argazki nagusian, Pio Mabi etorbidean 45 aparkaleku plaza berreskuratuko dituela aipatzen dugun kariak eta atzoko jornadan egindako publikoaren irudi bat ageri da. Beste albistetan, berri hobitin, marihuana plantaziorik handiena ezkutuan zegoela zehazten du Diario Navarrak, eta bestalde, PSOE eta Unidas Podemosen arteko zatiketak hauteskundeak eragingo dituela iragartzen du medioak ere. Gabriel Cruzen heriotza akzidente bat izan zela aitortu zuen Kezadak atzoko egunean, eta azkenik, Txibitek ez du oraindik argitu Bienako printzesarietara erregea gonbidatuko duen, edo ez. Diario de Noticiaseko azalarekin jarrituko dugu, Europar Batasunak Nafarroan IRPH indizea duten hipotekak baliogabetu litzakela esan du 9.000 nafarrei eragingo liekela. Alboko albistean, PSOE eta Unidas Podemosek dialogoa apurtu dute eta hauteskundetara iritsiko garela azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian, Txibite eta erregearen arteko errezepzioaren irudia ageri da. Autogobernua defendatuko duela esan du presidenteak, baina lealtasun instituzionaletik. Beste albistetan, Espartzaren intransigentziak UPN komisio gabe utzi duela aipatzen du egunkariak. Bestalde, Aitzoinen 3 pertsona atxilotu eta 5.830 marihuana planta jaso dituzte. Pio Mabin auto gehiago eta kaltzada gutxiago da mailaren plana. Kaja Ruralek ekenera arte 45 milioi euro irabazi dituela zehazten du ere 2018an bezala. Azkenik, ikasgeletan kamerak ipintzeko proposamenak errefusa eragin du. Gara egunkariko portada aztertuko dugu orain, Europar Batasuneko abokatu generalak IRPH-a bertan behera uztea atea ireki duela aipatzen du Garak bere titular nagusian.
Alboko albistean berriz, akusatuak epaiketan aitortu du Izar Majarenas hiltzen saiatu zela. Argazki nagusian, von der Leyen Europar Komisioko lideraren irudia ageri da, bere komisiarioak aurkeztu dituela eta klima eta era digitala prioritate bezala hartuko dituela azaltzen du egunkariak. Beste albistetan, PSOEk ez du lortu Unidas Podemosek Pedro Sánchezek doan egin nahi duena egitea. Eta azkenik, Trumpek Bolton kaleratu du Afganistango desakordioaren erdigunean. Berria egunkariko azalera pasako gara orain, bere titular nagusiak dioenez, Europar Batasunak atea ireki du IRPH indizea duten hipotekak ez eztatzeko. Bestalde, defentsak Izarren aitaren zigorra arintzeko Sara Majarenasen iraganaz baliatu nahi izan dela azaltzen du berriak. Bestetik, Frantziako justiziak gaur aztertuko du Urritikoetxea baldintzapean aske uztea. Gainera, EHUk eta Euskalgintzako hainbat eragilek euskararen marka ikertuko dute. Irati Goikoetxeak igartza saria lortu duela zehazten du ere berriak indarkeriari buruzko novela proiektu batekin. Azkenik, Elisenda Paluzie ANC Biltzar Nazional Katalaneko presidentearen irudia ageri da eta honek esandako hitzak. Ez da eperik jarri behar, ez da mugarik ere. Honena prestatzea da, ez baikaude hain urrun. Euskal Herri Irratiko portadarekin amaituko dugu, Argaleta eta Juntzeko instalazioak eraisteko obrak urrian amaituko direla azaldu du irratiak bere titular nagusian, Foro Sozialak indarkeriaren hainbat biktima gogoratzeko plakei egineko erasoak arbuiatu dituela zehazten du ere, eta azkenik, Iruñetik hurbil 6.000 marihuana landare konfiskatu dituztela nabarmentzen du bere titular nagusian. Gaurko eguneko albisteak azalduko ditugu oraingoan eta Etxauriko kontuekin hasiko gara. Etxauriko udalak euskarazko udalekoetan parte hartzeko diru laguntza deialdia plazaratu du. Irailean zehar Etxauriko udalaren erregistro orokorrean aurkeztu ahal izango dira euskarazko udalekoetan parte hartzeko diru laguntzak. Deialdi honek xedea du eduki ludikoak, kiroletakoak edota naturarekin harremanetan egotekoak proposatzen dituzten euskarazko udalekuak, ereduko ikasleentzat noski antolatzen direnak. Sortzen duen gastua hein handi batean finantzatzea. Deialdi honen baldintzak eta eskakizunak aurkezteko beharrekoak Etxauriko udalaren webgunean kontsulta daitezke. Galarko zendeako kontuetara pasako gara oraingoan, Bilabesaren 23. linea Kordobila Oioki ibilbidea egiten duenak aldaketak jaso ditu. Irailaren batetik aurrera, 23. lineak bere ibilbidea zabaldu eta aldatu egin du. Jadanik martxan doan ibilbidea jarraituz. Herritarren beharrei erantzun ahal izateko egin da aldaketa hau eta herritarrek jadanik disfrutatzen ari dira aldaketa honetaz. Kordobiatik, Oiokira, Nafarroako Unibertsitatetik, Iturramatik, Nafarroa beko etorbidetik eta Sarriguren eta Aitaroako merkatalgunetatik pasatzen ari da linea hau. Eguesibarreko albisteak azalduko ditugu oraingoan, aurrendako arreta zerbitzuan ateak zabaltzeko eguna antolatu dute. Irailaren 20an ateak zabaltzeko jornada antolatu dute Sarrigurengo aurrendako arreta zerbitzuan, familiek zentroa ezagutzeko eta guneak azaldu diezaieten. Arratsaldeko 4:00 7:00 arte iraungo du bisita gidatuak egongo dira, baita animazio aktibitateak eta txokolata eta guzti. Eta beste albistetan, irailaren 14 arte Eguesibarreko euskararen 3. astea ospatuko da. Aste honen helburua adin guztietarako programazio kulturala antolatzea izan da. Euskara ikusagaztea eta euskaldunekin erlazioak sustatzea. Programazio anitza antolatu dute horretarako antzerkia, magia, txalaparta, kontzertu didaktikoa, humorezko monologoa, Eñau Telorretaren kontzertuare eta bertsolari bazkaria. Larun batean amaituko da Sarrigurengo egunarekin kointzidituz eta kartela eta ortutegi eta aktibitateekin Eguesibarko udalaren webgunean kontsulta daiteke. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Urritik abendura bitarte 6 kirol instalazioetan egitekoa den helduentzako igeriketa kanpaina hasi da. Gaur hasi da izena emateko epea urritik abendura bitarte 6 kirol instalazioetan egitekoa den helduentzako igeriketa kanpainarako.
Ikastaroak hiruhilekoak dira urriaren 7tik abenduaren 20ra bitartekoak eta honako maila hauetan egin daitezke. Hastapen maila, hobekuntza maila eta mantentze fisikoa. Interesdunek Nafarroako Igeriketa Federazioaren webgunean eman dezaketa izena edo xedean bertan. Beste albistetan, argal eta tailuntzeko instalazioak eresteko obrak urrian amaituko direla aitortu dute. Hirigintza gerentziako kideek Iruñeko alkate Enrique Maia buru dutela, gaur goizean bisitatu dute argal eta tailuntzeko instalazio hoien orubea abandonatuta dauden industria eraikin horietan udan zehar egindako erainspero obrak zehaztasunez ezagutzeko. Orubea etxabakoitzeko udalaz gaindiko eraginari buruzko plan sektorialeko urbanizazio proiektuan jasota dago 2015-tik. Lanek barne hartu dute eraikin, soto eta zimenduen eraispenak Iberdrolaren transformazio zentroa ukitu gabe. Obrak amaitutakoan, bi lurzatiak zelaigune bihurtuta geratuko dira, sotoek utzitako hutsuniak beteko baitira, eraispenaren hondarrak birinduta sortzen den materialaz. Eta azkenik, Sanferminetako txupinazoan ikurrina ateratzeak eragin dituen isunak salatuko dituzte. Larunbat honetan, Irelak 13an, kontzentrazio bat konbokatu dute arratsaldeko 7etan udaletxe plazan, eta kontzentrazioaren antolatzaileek aurtengo Sanferminetako txupinazoan ikurrina atera zuten eiman pertsonei iristen ari zaizkien isun handiak salatzeko egin dute deialdi hau. Isun hauek Iruñeko udaltzaingoak hilabete ondoren, txupinazoan konfiskatutako ikurrinak itzuli ondoren egiten ari da. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gaurko eguneko gonbidatuei paso emango diogu, esan bezala Txuri Oio eta Mikel Antza idazlea dauzkago gurekin eta bereekin hizketatuko gara. Arratsalde on guztioi, gaurko gonbidatua Txuri Oio da, internazionalistak auzolanean taldeko kidea da eta Palestina maitea zinema zikloari buruz hitz egitera dator. Arratsalde on Txuri. Arratsalde on bai. Zer modu zaude? Ongi. Pixkatu duri lehendabiziko aldia delakoz. Telebistan agertzen daizela. Normala da, azkenean urduritz egotea, baina lasai egingo dugu elkarrizketa. Hori da. Hasiko gara nahi baduzu? Bai. Esan dezala, Palestina maitea zinema zikloa aurkeztera zatoz, konteguzu gutxi gora bera zertan datzen zinema ziklo hau? Palestina maitea edo Palestina Habibti bigarren ekitaldia da, lehengo urtean hasi ginen ziklo horrekin, eta orain errepikatzen dugu, nahiko arrakasta izan zuelakoz eta ongi aterazelakoz lehengo urtekoa bai. Orduan, ekintza sorta pila bat dauzkagu, nolabait Palestinako erresistentziaren ospakizuna edo burutzeko, ez? Badakigu, egoera larrietan jendeak ateratzen duela alde batetik txarrena, baina baita ere hoberena, ez? Eta nolabait erresistitzeko irauteko sormen handia izan behar da, ez? Eta guk prestatu dugu ekitaldi kulturala hau, ez? Ez beti gatazkaz eta arazoetaz hitz egiteko, baizik eta Palestinako sormena horretaz hitz egiteko.
Eta zein izango zenuke dela helburu nagusia ezagutaratzea bertako egoera edo film kultural hauek ezagutaratzea gehiago? Bai, orokorrean ezagutzea, bisibilizatzea, Palestinako egoera, baina azpimarratuz alde kulturala hori, sormena hori, eta arlo ezberdinetatik, musika, dantza, gero aipatuko ditugunak. Orokorrean, nortzuk antolatu duzue zinemaldi hau? Bueno, kolektibo ezberdinak gara, internazionalistak auzolanean ere taldea, gero mugarik gabe, So de Paz eta Mundu Bat ere, eta beste pertsona batzuk baita ere parte hartzen dutenak. Eta nola autu zitzaizuen zinemaldi hau antolatzea? Bueno, lehenko urtean hasi ginen eta pixka bat gure Nafarroko egoera gure alde edo genuen ikusita, saiatu ginen toki ezberdinak bilatzen, ukitzen eta topatu genuen, filmotekan ere harrera hori aurretik izan ziren Israeldar zikloak, Israeldar zinema zikloak, eta orduan guri mina egiten zigun Israeletik ekartzea olako pelikulak eta Palestina aipatu gabe Orduan hor hitz egin genuen ziren filmotekako zuzendariarekin eta esan zigun, zuek antolatu Palestinari buruz. Orduan antolatu genuen lehen urtean, 3 astekoa eta orain errepikatzen dugu. Aipatu duzu filmotekan egingo direla proiekzioak, segunetan zehatz mehatz? Hilabete honetako asteazkenetan, lehengo astean hasi ginen, eta beste 3 aste hauetan jarraituko dugu. Komentatu duzu lehen, 2. urtea dela hau egiten duzun dena 2. edizio hau, zer moduz atera zen lehenengo edizioan edo baita ere komentatu pixka bat ere orokorrean, zein gai aurkeratu zenituzten, zer moduz atera zen jendea orokorrean? Oso gustora, bete zen, beti bete zen sala filmotekakoa, orduan arrakasta handia izan zuen, ekarri genuen hango Palestinako zuzendari bat, eta bertako jendeak den parte hartzea edo hori baloratzen da ere eta polita izan zen, berarekin zuzenean hitz egitea eta ekoizpena horietan dauden zailtasunak ikustea ere eta horrela, horren ondorioak ikusita, erantzun ona izan zela jendearen gandik, berriro errepikatzen dugu. Lehenengo proiekzioan adibidez, jende asko animatu zen filma ikustera edo? Lehengo astekoan? Bai, lehengo astekoa izan zen gaztu arab edo, esan nahi duena gasearra los árabes, judutarrak erabili zuten esaldia edo taktika edo horrela, eta nola orain judutarrak errepikatzen ari diren arabiarrekin, eta Gazan zegoen pintada batetik hartutakoa zen izenburua, eta hori izan zen dokumentala, eta Julio Pérez eta beste bat zuzendariak, eta Goya saria irabazitu zuten aurtengoa labur metrailetan. Hau labur metraila baino gehiagoa izan zen, ordu bateko saioa, baina izan genuen hemen bertan Julio Pérez zuzendari horietako bat, eta oso atsegina izan zen berarekin hitz egitea eta hori nola burutu zuten eta zergatik dokumentala hori gehien bat Gazan. Eta gaur arratsaldean adibidez, beste proiekzio bat daukazute programatuta, ezta? Gaurkoa izango da Invitación de Boda, emakume zuzendaria zinemagilea batena, Anemari Jazir, eta hau izan zen lehendabiziko emakumea zinemagilea, Nazareten jaioa, ikasketak egin zituen Arabia Saudin, gero Estatu Batuetan, eta
bukatzerakoan itzuli zen Palestinara, eta lehendabiziko emakumea pelikula bat egiten. Gero, hortik aurrera, gehiago egon dira, eta lehen urtean beste pelikula bat izan genuen emakume batena, eta orain ere onena. Eta hau da komedia bat, pelikula bat, gaurkoa, nola aita batek bere alabaren ezkontzarako konbidapenak banatu behar dituen eta ze zailtasunak dituen mugitzeko Palestinan, ez? Orduan, gauza honen bitartez ikusten da bertako egoera edo ze zailtasun bizitzen diren eguneroko edo zein gauzetarako, ez? Eta hurrengo proiektzioak nolako izango dira? Hurrengo astekoa da Domicilio Privado, hau da italiar baten ikus puntua edo Saverio Costanzo zuzendaria, eta nolapait protagonistaren bitartez azaltzen du bere bakearen aldeko ikus puntua jarrera edo, ez? Protagonista da irakasle, literaturako irakasle bat, eta bere familiarekin bizi den etxea okupatzen diote soldadu israeldarrak, ez? Eta han sartzen dira eta han gelditzen dira. Alde batetik gizona honek hartzen du jarrera bortizkeri horren horrekin nola bizi edo nola partekatu soldaduekin, eta berak ez du aldegi nahi etxetik eta beraiekin eztabaidatu nahi du, baina haiek ez daude eztabaidaren alde, baizik okupazioaren alde, hori kolonizazio honetan ematen diren estrategiak, ez? Hainbat eta hainbat familiengan etxetik kanporatuak izaten direnak. Orduan, gizon hau resistitzen da, ez du joan nahi etxetik, baina bere familian jarrera ezberdinak ateratzen dira, ez, bortizkeria horren aurrean. Eta orduan, familia batek nola bizitzen duen egoera bortitz hori, ez? Orduan, ikusteko orokorrean gero nola bizitzen den ere, ez. Aurtengo ediziorako proiektzio hauek, elkarrekin antolamenduko taldeen artean aukeratu dituzute, edo noren kargatu da aukeraketa? Alde batetik filmotekak zerbait bilatu du, eta baita ere guk beste alde batetik, ez? Eta gure prioritateak izaten dira, hango zinemagileak izatea, emakumeren bat izatea, eta ez? Orduan daukagu denetatik. Gero azken pelikula izango da Rodman to Apartheid, eta hau da apartheidaren inguruan Hego Afrikako zuzendari bat eta neska txuri bat, eta Israelgo beste bat, bi zuzendariak. Eta orduan, egiten du konparaketa bat, bi herrialdeen artekoa, ez? Hego Afrika eta Palestinakoa, apartheid hori nola sortzen den, nola eraikitzen den, eta nola aurrera eramaten den, ez? Hori, bortizkeri horiek analizatu zuen alderaketa horretan. Iazko edizioa, komentatu duzun bezala, arrakasta handia lortu zuen, uste duzu aurtengo edizioan ere jendeak antuko dela filmotekara gerturatzera? Pentsatzen dut ez, lehengo astean bete zen eta kanpoan gelditu zen jendea. Orduan, beste hauetan ere, esan behar da goia bat zela eta horrek ere zuela bere pisua, ez? Baina nik uste baietz, beste hauetan ere izango dela. Eta uste duzu, geroz eta jende gehiago jabetzen ari dela Palestinako egoeraz, kanpaina egiten diren erako orduan edo baita ere filmaen proiektu hauekin batera? Nik uste orokorrean urte hauetan, nik urte asko daramazkit Palestinaren inguruan lana egiten, eta nolapait Israel oso indartsu dago, kolonizazioak jarraitzen du, egoera gerota larriago da Palestinan, naiz eta erresistentzia hori horregon
mila modutara, baina nazioarte mailan Israel baita ere desprestigiatua dago, ez? Indarra hori du, estatuek, gobernuek laguntzen dutelakoz, apoiatzen dutelakoz, baina gizartean orokorrean oso desprestigiatua dago, hainbeste astakeri eta gaur eguneko kolonizazio bortitz bat delakoz, ez? Hor ditugu bi aldeak, ez? Jendea eta estatuak eta indarrak, ez? Baina jendearengan Iruinen ere ikusten da, gero eta sensibilidade gehiago dagoela, gure ekintzetan lehenko urtean parte hartu zuela, beste batzuk ere badira, antolatzen dituztenak, mugarik gabek ere antolatzen du datorren astean beste dokumental bat kondestablen, existir, ez resistir, eta baita ere dokumentu baten aurkezpena Palestinako gaiakin, ez? Orduan, jende gehiago dago orain lanean ari dena, gero baita ere BDZ kanpainak, boikotaren kanpainak, lorpenak izaten ditu, bai hemen, baina baita nazioarte mailan ere, ez? Hori, nolabait gure alde da, naiz eta egoera larria izan beti. Ez dakit Txuri, prestazio gehiago komentatu edo gehitu nahiko zenuke elkarrizketa honi? Datorren hilabetean izango dugu Habib TV edo Palestina maitea bigarren ziklo honen beste ekitaldi sorta burutuko ditugun garaia, ez? Berriozarren ere antolatuko ditugu gauzak, egongo da liburu erakusketa bat, sukaldaritzari buruz eta gero afari bat, baita ere dantza tailerra bat, hemengo Miriam Ripa edo dantza arabiarra egiten duena eta horrela, eta tailer bat hemengo dantza talderen batekin, eta baita ere beste saio bat erakustaldia, ez? Segurazki etorriko da palestinar dantzari bat, baina oraindik ez daukagu ongi lotua urriko egitaraua, ez? 12an izango da Nahi Barguti, abeslaria, kontzertua, Baluarten, lehen urtean ere egin genuen, eta hain berezia eta hain ona iruditu zitzaigun kontzertua berriro errepikatzen dugu, eta Baluartekoa ere bete zen, ez? Orduan, espero dugu aurten ere, urriaren 12an betetzea. Gero, egongo da beste hitzaldi bat, Eran Efrati, hau da tipo israeldar bat, arabiar jatorrikoa, baina orain estatu batuetan bizi dena, soldadua izan zena israeldar guztiak bezala, ez? Baina gero arazoak izan zituen, alde egin zuen handik, eta nolabait salatzen ditu Palestinar armadak egiten dituen, erabiltzen dituen arma ilegalak, hainbeste nolabait esperimentazio egiten dituenak gero beste toki batzuetan erabiltzeko, ez? Eta salatzen du eta aztertzen du egoera hori. Orduan hori ere garrantzizkoa izango da hitzaldia. Beste hitzaldi batzuk ere badaude, erakusketak ere bai, eta gauza gehiago, baina zehazten dugunean argitaratuko dugu egitaraua. Espero dugu dena ondo jatea, jendetza animatzea aktibitatea hauetara, eta espero dugu beste noementetan etorri nahi baldin bazu, gomidatuta da zaudela. Bai, gustatuko litzaiguke, niri edo beste batzuek pixka bat hitz egita kafen inguruan, ez? Kaf da enpresa gure bat eta orain Beasaingoa eta Jerusalengo trena egiteko kontratua lortu duena eta oso gauza mingarria izan da guretzat, ez? Orduan, BDZ kanpaina, boikotaren kanpainarekin, orain ari gara pixka bat ikusten, moldatzen, zer egin, nola enfokatu eta horrela. Orduan, pixka bat hori aurrera egiten dugunean horretan igual hitz egin beharko genuke pixko bat. Saiatuko gara. Mi esker eta beste batera arte. Zuri ere.
Kaixo berriz ere, oraingoan Mikel Albizu edo Mikel Antza idazlea daukagu gurekin, eta En País Extraño bere azken liburua aurkeztera dator. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Bai. Azkenean ere pixkate liburu aurkeztera zatoz, igual orduri zaude? Ez bereziki. Igual orduri telebistan agertzeagatik, baina liburuagatik ez. Normala den bezala. Hasiko gara nire baduzu? Bai. Bezala. Kaleratu berri duzune azken liburua, gutxi gora bera, kontigu ze pixkat ere jendeak ezagutzeko zertaz doan? Ez da liburu berri bat, berez da atzerri nobelaren itzulpena. Atzerri nobela idatzi nuen duela 7 urte, jadanik. Eta novela hori da autofikzioa deitzen zaion zerbait, beraz da pertsona bat, kartzelan dagoen pertsona bat, eta bere gogo eta batzuk egiten ditu, bere bizitzari buruz, bere iraganari buruz, ikusteko bereziki idazlea zen, eta nola utzi zion idazteari. Hori da berak barne hausnarketa baten bidez, literarioa kasu honetan, eskaintzen diona irakurleari. Nola bere bizitzan aldaketa batzuen poderioz idazteari utzi zion. Eta bukaera ez du kontatuko, noski. Noski. Orduan esango zenuke aldaketak direla liburu honen gai nagusia edo beste gai asko ditu. Da evoluzio bat berez, eta evoluzio hori kokatua ingurune zehatz batean, kartzela batean, eta kartzelak bultzatzen du ateratzera. Unibertso oso itxia da, unibertso horre oso pobrea da ere bai, eta horrek bultzatzen du pertsona bere garunaren bidez ihes egitera. Eta hori lotzen da nolabait, literatura ere ihesbide bat bada irakurtzen duenarentzat, eta kasu honetan idazten zuenarentzat izan zen ihesbide bat, kartzelatik ateratzeko eta zerbait eskaintzeko. Gai asko ditu, asko. Esan duzun bezala, autofikzioa da liburua, orduan esperientza pertsonalak ipini dituzu liburu honetan, ez da? Bai. Esperientzia pertsonala horiek batzutan kasualitateak edo alabeharrak eramaten du bizitza esatera, hau sineskaitza da. Hau benetan, norbaite kontatu ezkero hori horrela zela, ezingo nuke sinistu. Eta kasu honetan, nire bizitzan gertatu zaizkidan gauza sineskaitzoiek novela batean jarri ditut, autofikzioan dena ez da egia. Baina oinarrizkoari guzia eta hor kontatzen dena bai. Kontatzen dudana da konta daitekeena, nolabait esateko pertsonala dena. Eta orduan badaude elipse izugarriak, nolabait esateko bestelako bizipen eta gertaerei buruz. Hau da izeberg baten gain literarioa. Idazle batzuk fikzioa idaztera dedikatzen dira, beste batzuk fikzioa eta ez-fikzioaren arteko lotura dauzkate. Zuk errazago edo zailago ikusten duzu bata edo bestea? Egia esan, fikzioa, azkenean fikzioan beti dago norberaren esperientzia, ez? Eta irakurri nuen Albert Camusen liburu bat, gizon bat, Anom, eta azken finean liburu hori irakurtzen ari nintzenean, konturatzen nintzen berari buruz ari zela, hirugarren pertsonan. Eta ni pentsatu nuen idatzen dezakela liburu bat hirugarren pertsonan, baina mundu guztia pentsatuko luke niri buruz ari nintzela. Eta orduan zaren, zertarako irakurleari eman horrelako lana niri buruz ari naizela esango dio zuzenean, eta agian horrek errestuko ditu. Gero, morboa dago beti, ez, liburu baten atzean, eta hau egia izango da, ez da egia izango, bere esperientzia izango da, ez da izango, ez. Eta orduan, lehenengo pertsona dago, eta horre permititzen du ere bai, memoriak dituen audade guzti horiek edarrestera. Norberak bere bizitzari buruz gogoratzen dituenak ez dira ziur aski gertatu ziren bezala, baina behin idazten dituenean horrela izan ziren. Halaxe da bai.
Lehen komentatu duzun bezala, Atzerri liburuaren itzulpena da hau, zer dela eta animatu zara itzulpena egitea gaztelaniara? Ez naiz animatu ninduten eta da, nik ez nuen nahi, berez ni pentsatzen dut Atzerri euskaraz idatzi nuen eta euskarazko liburua da eta euskal irakurrentzat eta badakit Euskal Herrian, Euskal Herrian badago egoera linguistiko berezi bat, horri ere referentzia egiten dio liburuak, erabiltzen ditudalako nagusiki euskara, baina frantsesa ere agertzen da eta gaztelania ere bai agertzen da. Euskaldunok, ez guztiok, baina euskaldun batzuk bi hizkuntza manejatzen ditugu eta beste euskaldun batzuk beste bi. Euskara gaztelania, euskara frantsesa. Kasu honetan niri bizipenengatik edo nire biziagatik tokatu zait hirurak Euskal Herrian hitz egiten diren, nagusiki hitz egiten diren hiru hizkuntzak menderatzera. Eta orduan modu natural batez hiru hizkuntza horiek agertzen dira eleberrian, ez? Nik uste nuen eleberria ezin zela itzuli beste hizkuntza batera, gaztelaniara konkretuki edo frantsesera. Berez euskaratik sortua delako liburu hau. Italierara itzultzea proposatu zidaten, eta eginda dago, italierazko itzulpena duela urte pare bat edo hiru, eta egokia iruditu zitzaidan Euskal Herria ezagutzen ez duen jende bati Euskal Herriari buruzko ikuspegi bat emateko. Geroztik etorri zen gaztelaniazko proposamena. Nik ez nuen nahi, azken finean, irakurri nahi duenak liburu hau, euskara ikastea dauka edo euskalduna baldin bada, ulertuko du eta bestela konbentzitu ninduten azkenean, arrazoi modu desberdinetaz, eta nik itzultzelakoan nire buruan zegoen Uruguaiko irakurle bat. Hau da, ez Euskal Herriko bat. Orduan, horri zer nola irakatsi edo erakutsi Euskal Herria zartzen. Gero badakit, Euskal Herrian gehiengoak ez dakiela euskara, irakurri ere gutxi irakurtzen da euskaraz, eta orduan modu honetaz ere euskaldun batzuk, euskal herritar batzuk euskal literaturan egiten denaren oihartzun bat izango dute. Zergatik ez, urte desente pasatu dira, 7 urte argitaratu nenetik, nik dana dela euskaldunei, euskara irakurtzen dutenei, aholkatuko nieke jatorrizkoa irakurtzea. Itzulpenak beti galera badakarrelako, euskaraz pentsatutako liburua da, eta orduan ez dakietenek, noski. Esateetu hain euskarazko telebista baten ari gara eta kontraesankorra izango litzake En País Extraño irakurtzea euskaldunek. Atzerri irakurri zazue, ze hori da jatorrizkoa. Eta jatorrizkoa itzulpena oso nahi izan da edo ez izan da edo enlakoa gehiago balio. Pena merezi du azkenean. Pena merezi dula. Zer? Euskaraz irakurtzeak. Bai. Nik dudak gabe euskaraz irakurriko nuke. Edozein liburu jatorrizko euskarazko baldin bada eta frantses batek frantsesko irakurri beharko luke eta gaztelaniazkoa gaztelaniaz, nire ustez. Esango zenuke, obra honetan zure beste literatura honetan ageri diren elementuak ageri direla honetan ere? Bai, ageri dira bi zentzutan gainera. Alde batetik, nik nire ibilbide literarioan bi fase oso desberdin izan ditut, bada 87 arte esango dugu, oraindik ere sasian edo ihes egin behar izan ez nuen arte, idazlean nintzen, gero errepresioa iritsi izan nire bizitzara, eta orduan eskutatu behar izan nintzen, eta hor dago beste bizitza bat. Eta gero behin atxilotu nindutenean, 17 urte eta gero, berriro lotu nintzaion idazketari. Orduan, daude bi aldi oso desberdin nire bizitzan, bada literatura, fikzio bezala eta bizitzari literaturaren bidez ikusteko begirada hori, eta bigarrenean nire ingurunea kartzela izanik, kartzelatik idatzitako literatura izan da, eta orduan kartzelari referentzia handia egiten diona, bai bakar mortuko kronika bat soziala, bai zeta berbi antzerki bat, eta bai ospitalekoak eta atzerri hor
kartzela agertzen da. Baina atzerrin bereziki egiten zaio referentzia zuzen ere aurreko aldi horri. Hau da, idazle huts nintzen aldi horri eta bertako referentziak eta agertzen dira etengabe. Orduan, bai, hontan hau da pixka bat globala, nire azken aldikoa eta hasierakoa. Esango zenuke zure obrak zure gogoeta pertsonalak plazaratzeko medio bat direla herritarroi? Bai, azken finean idazterakoan norberak hausnartzen du, norberak ikuspegi da dauka, bizidunari buruz edo munduari buruz, eta da bide bat. Kasu honetan autofikzioa denez, personaia horrek egiten ditu refleksio oso ahaztu zait lehen esatea, badagola ere poema liburu bat, ametsak ere zain, eta horrek ere hor kartzela oso presente dago, kartzela eta gatazka eta gatazkaren ondorena. Beraz, bai, balio du, esateet hori, zen bereziki poema liburu horretan besteetan baino hausnarketa gehiago agertzen delako, gaur egungo edo iraganari buruz eta gaur egunari buruz. Komentatu duzun bezala, ez bakarrik nobelak edo obrak eleberriak hitz izan ditu, baita ere antzerkia. Esango animatuko zinateke berriz ere antzerki obra bat idaztera edo oraindik ere ez daukazu intentziorik? Antzerkia, ni antzerki kritiko hori izan naiz, antzerkilari ere hasi nintzen izaten, eta niretzat antzerkia beti izan da zerbait oso kolektiboa. Eta idatzitako, Beteluko balneareko mirakulua, hori idatzi nuen Iñaki Uriarekin batera, talde batentzat jokaz ezaten. Zen oso gauza puntuala eta konkretua da. Nik antzerkia idaztea behintzat horrela kontzebitzen dut. Alde horretatik oso frustratu egon naiz, denbora guzti honetan, bakarrik egon naizelako. Eta idatzi dudan, beste antzerki hori eta berbi ikuspegi horretatik idatzi dut, ez? Hau da, ez da horra haitxi bat da, proposamen bat, talderen batek hartu eta horrekin nahi duna egiteko. Bai, ni antzerkilari ez naiz, idazlea bat naiz, beraz talde batek nire beste obraren batean, beste talderen bati ere lagundu izan dio Txantxakari eta nire gaitasuna idaztea denez, nire lagunduko nioke talde bati. Ointxe idatzi dut obra ez, esket txiki bat, antzerki bat. Ikusiko dut, igual norbaiti eskiniko diot, egin joka dezan. Ikusiko dugu, bai. Igual pixkat gaiaz aldatuz, gaur egun egoera desberdina denaren iraganankoarekin konparatuz, hala ere, ikusi dugun bezala azken urteetan hainbat gertakari gertatu izan dira, igual liburu bat idazteko medi izan daitezkeenak, hor dago Altsasoko auzia adibidez, edo datorren asteetan beteko den 11 sumario, nola ikusten duzu gaur egungo liburu bat idazteko emango luke? Bai, liburu bat, obra handi bat idazteko emango luke. Lehengo batean hitz egiten nuen persona batekin eta esaten nion egunen batean Euskal Herriaren borrokak zer izan da benetan kontatzeko baimena. Izango bagenu, harrigarria izango litzake. Harrigarria benetan. Badakigu zer izan zen Vietnameko gerra, nola Vietnamitak nola tunelak egiten zituzten, estatu batuek nolako jazarpena egin zieten. Egunen batean Euskal Herriaren borroka munduko bi estatu boteretsuenen artean nola aurrera atera den, ze sufrimendu egon den, bi aldetatik, baldin badago hiru aldetatik, danean egon den, ez? Ze gatazka hori nola kontatu, obra koral bat, hori izango litzake, bai. Atzerrin, momentu batean, badago elkarrizketa bat, zigor-ziegan dauden protagonista eta bere ondoan dagoen Beñaten artean, eta esaten dio, kontatu. Eta besteak esaten, ezin da. Hau da, ezin dugu kontatu. Orduan, frankismoan diktadura zegoen eta ezin zen kontaktu eta orduan beste mota bateko literatura sortu zen, agian gaur egun ere ezin kontatu horretatik sortuko da errealismo superfantastiko bat, eta jendeak ulertuko du zertaz ari gara, baina ezin da kontatu. Ja pixkat ere, elkarrizketari amaiera emateagatik, igual orain ja liburu honen itzulpenarekin zabiltza
aurkezpenak egiten eta bizkat ere atzerri liburua berriz ere kaleratzen. Orain momentu honetan zehat mehatz, beste obraren batekin zaude lanean edo denbora hartuko duzu beste lanen batean murgiltzeko? Lanean ari naiz beti. Lanean elkartzetaren bat egin ziaten txalapartakoek eta hau da, bizitza ikusteko begirada desberdina daude eta begirada bat nire ustez da literarioa. Eta nik begirada hori naiz eta urte luzetan ez dudan galdu, ez dudan idatzi, begirada hori beti mantendu dut. Lehen esan dut, nire bizitza literarioan zegoela fase bat, idazle huts nintzenekoa, bigarren fase bat izan da kartzelan egon nintzenekoa, atera ez duela 232 egun kartzelatik, eta idatzi egingo dut. Argi dakat, 3. fase batean sartuko naizela, eta urte guzti hauetan ikusi eta nire buruan eraiki eta batzutan idatzi ditudan eskemak, orrialde horiek, ziur forma hartuko dute. Nire begirada literarioa hor dagoelako eta mundua oso ederra da. Ikusi bako dugu beste oraren bat kalertzen duzun mendik denbora batetara eta ea... Alik eta azkarren. Mila esker Mikel honetortzagatik eta espero dugu dena ondo jatea zure karreran. Bai, mila esker zuei. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik, orain batasunaren privilegioaren erdierako azokarekin eta pregoiarekin utziko zaituztegu bertan grabatutako irudiekin zehatz mehatz, eta guk bihar itzuliko gara. Mila esker eta bihar arte.